nik sarrenaldea Bilbon ezagutu nuen, eta beti lotu izan dut sarrenaldea garaiarekin eta Bilborekin. Esan beharra daukat, oso garai zoriontsua izan zala. Bilbo garai hartan guretzako izan zala benetan aberri bat, oso ondo sentitu ginela, askotan elkarrekin hitz egin genuela. Eta gero, batzuetan, txangoak ez, eskursioak egiten genituen, Bizkaian barrena, Nafarroan barrena. Atxilotu eta gero, ni Barcelona nengoen, Barcelonara joan berrian itzan, gainera esan beharra daukat, nik Bilbon alokairuan edukitako pisua utzi nilola berari. Eta pisu horren jabea aspaldiko antzinako gudari bat. Gudari horrek esan zidan, oh, nik asko sofritu dut, nire garaian, eta ordun ez dut, nik ulertzen dut, baina ez dut gure, hola esatezen. Inolako arazorik eta, oh, lasa, izan edo, etorrekoa motil honek, honek beste ardureik ez du, bagarrik literatura eta idatzi eta poesia, beste ardureik ez du, lasa ibili honekin. Oso naze, handikan amabosti honetara, egunkaria zabaldu da ikusi nun, arrapatuak eta ziak eta goita. Nik erraeran ikusi nuen. Eta zinez leku bortitza egin zizadan, izugarri. Leku bortitza, bakarka, joan izan, alako desertu bat bezala da, ez da goi nior da. Gero goatzen naiz, zementuzko, alako bide batetikan, alako pasilu batetikan, sartu nitzala. Barrua sartu eta pauso batzuk eman eta ate bat iristezan aurrean, atzean. Eta beste ate bat irikitzezan aurrean, da gero berriro ere atea iristezan da beste ate bat irik, hori da hainbat ate pasa beharra zegoen eta hola. Eta nik behan, ondo bilatu nuen. Baina karzelak inpresio handia egin zidan, eta batez ere esan barra daukat, eta gaur egun ere arrazi sentitzen dut. Zu kartzela batetik anateratzen zarenean, eta bat batean La Mantxa ez da munduko lekurik geografikoki politena, baina eta guztiz ere iruditzen zaizu leku zora garria ze atera zara, ate, burnizko atea jen, itxitura hartatik, ez? Elkarri gutun asko idatzi genezkion. Gutun asko eta esan beharra daukat baita ere. Bere gutunak oso pieza politak, literarioki oso pieza politak, interesgarriak onak direla. Eta unen batean argitaratu egin beharko liatekela. Martuten asko zazere kartzela lasaiagoa ze. Eta nik esan iona, bukaeran esan ion, mote-mote, aldeinin behar dugu emendik. Eta harri gara jadabeak esan zian, itzetik hortzea, hortan hain auk. Hortan hain bilek, hortan benetan, hortan. Eta gero handikan ez asko ikusi nun, bai gesa, eta hortan, ba egila zan esan ziana. Eta esaldia botazizunean, serio hartu zenuen? Ni pensatu nun zehoze bazala. Pensatu nun, baina